Bi! Egiten dugu argazki bat. Torre, vamos a ponerlo ahí. ¿Te animatzen? Zer bat dira ize? Jonezak? Egunon, eta ongietorria guztioi, Zumarragako udaletxeko areto nagusietara. Gaurkoan beti ere esatetet, zuei esker, gaur erantzukizunak hartu dituzuei zuei esker, airea sakon hartzeko egun bat daukagu. Eta hortan erantzukizunak zuei testua pasatzen dizkizu horrela. Horiekin batera ere bai, leheno komentatu izan dut, gaurkoan lana gainezka izango dezuela. Ohitura da, gaurko egunez, zuek erantzukizunak hartu eta gero, pintxo lehiaketako saria akate txikiak entregatzen dula. Baina horten ere, erantzukizuna beste bat izango du eta izango dezue udal batzak zela. Eta hau izango da, gaurkoan mitilan gutxirat, zarregotzaren inaugazioa dugula. Eta bertan, zure erantzukizunetan gaurko egunez, bertan parte hartzeko erantzukizuna izango dezue. Esan dizuet, guzti hori, gerora begira, zuek udalagintari gisa inaugurazio baten parte hartu zedutela. Eta hori den zuentzako erantzukizunez aparte, gerora ikusiko duzue zertan izan da eta biekin batera zuek bai bertan izan zinetela udal ordezkari gisa zuentzako ere bai delako gauza bat izango da. La responsabilidad, más allá de entregar los premios o los galardones en el concurso de pinchos a los ganadores del mismo, también vais a participar en el corte de cinta y en la inauguración del lugar. De hecho, que creo que hoy posiblemente no seáis conscientes del hecho que significa la inauguración de una obra de esta envergadura, el significado que tiene para Zumarraga y los mayores. Pero que con el tiempo estoy convencido que sabréis valorar el hecho de que cuando vosotros y vosotras eres responsables principales inaugurasteis el lugar popular. Uste batera hasiko dugu, ekidaldi xumeta lagun eta zuei kasunetan deituko zaituzte, ordezkari tarte hortan, zuen erantzukizuna ordezkatzen duen aurkia arrezazioa. Gana Torre, tu papel también es Gana Torre. Venga. Gana Torre, venga. Eta aurtengo alkatea, Eider García Gajado.
eta eskerrik asko gurekin emateagatik gure egunean. Aurren egunean, iritsi dira berriz ere urterako festak, Santa Isabelan. Gaur egun berezia da guretzat, aurretzat. Egun batez, herriko protagonistara, nagusiak bilakatzen garelako. Egun honez dut uste gaur gaizki gaudenik, atzo Santa Barbara dantza binuenik, gaur aurren danborra da daukagu jadanik, herri honetan festak ez daukaetenik. Alkateari jarri diogu izuna, zinegotzi umeak zehalaitasuna. Behingo ziritsi zaigu denomen gelduna. Umez betez zaizkigu udaleko mailak, guri pasaz zaizkigu jaume garaiak. Gu nahiago afari eta gau alaiak, gozatu itzazue Santa Isabel jaiak. Pintxo lehiaketako saridunak, kasu honetan sariak entregatuko ditugu, alkateak entregatuko ditu, eta hasieran hasiko gera pintxo originalaren sariarekin, eta aurtengoan ere berri eta bertaren. Gerturatu mesedez. Pintxorik onena aurten Monterrey Jarratua. Babasik izango du, telefono dauka jarrita, ditugu jo eta berakin harremanetan jarriko dugu. La perdía, pero gratis.
Naranja o limón.